Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, 10, 11. Arrazoi daude bai, zure pixua alokatu edo saldu nahi badezu guregana etortzeko. Eta dozenaka izan daitezela inauterietan lagun artean ondo pasatu. Egunon, gaur Zaldunita eguna, berriz Tolosako Auroroak elkartu geha hemen, inguru hontan, abesti batzuk kantatzeko, hemen ikan hasi eta jungo geha, bera parte zarraldea, dienakin gero han bat egiteko. Abestiak izango dira Salberrozira, daukagu guk euskeratua, Pako Garbiuzanak egin zion letra, gero beste salbe pare bate bai, eta inauteri antzeko abesti bate bai goizen abesten duguna.